umetan, diskoak erosi alnituela gurasoak, gurasoek jakin gabe, Círculo de Lectores izeneko zera baten bitartez, eta antxe eskatu nuen nere lehen diskoa etxean geneukan tokadisko sartan entzuteko Itoizen Alkolea izenekoa, eta nere lehenengo eskakizuna izan zen telefonoa lapurtu zuzenean deitu gurasoek jakin gabe eta erosi egin dituen 10 diska. Orduan heldu ziranean etxera, nere amak sekulako susto hartu zuen, igual izango nituen ez dakit 9-10 urte edo, eta antxe diskoarekin ba maitemindu ta kantari izan behar nintzela erabaki nuen momentu hartan. Kristalezko leio, kristalezko bate. Kristalezko hiri bat, eskaini didate. Kristalezko ani, ez banitz bezala. Hauzko detan